bat erritan ume txiki bat urbiltzen zitzaizunean. Eren neurrian jartzen zenekin era maitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Kaixo, txikia, zer amaitu alduzu zoldatutza? He, nahiago nuke, bai, permiso eman didate. Bueltan etorri beharko ez berriz. Eta noski opari bat eraman nahi duzu hemendik. Zuk behar duzuna nik daukat. He, asko dakizuzuk. Zazpi emazte dauzkat, eta hogei zeme alaba. Kopeta daukeki galanta, alahaina. Zer? Nik merkea eta ona behar det. Merkea eta ona oso zailata, nik badauzkat merke txarrak eta baita garesti onak ere. Txar garestiak ere badauzkat, Baina merke onak ez. Ba, nik ona behar de, zenbaten? Pasa, pasa barrura, txikia. Aparatu honekin, basarrita uzdapideren bertso guztiak primeran grabatu alizanen dituzu. Baita zeare, ez zeukenik beste zein igan, hoien bertso ziztrina grabatzea baino. Goizean goizak eikitzen banaiz. Goizean goizar eikitzen banaiz. Goizean goizar eikitzen banaiz. Beirazak, patxi! Hemen neok berrize, Afrikan urte bete pasata, asko bestube. Ni itzalpen ibili neok, patxi, kalabozo zokon sartuta. Ni neok abo ingo, ta horreati eukiko niotek beti freskuran, euski gotze ez du nortan. Horea euki behar baita, patxi, horea, ataundarrak hasia ituk oizer den ikasten. Eta hemen neok berriz, bertxotan seko aztuta. Baina entzuntzak ondo, patxi, ikezpakike, lazka omendin zeudek bertsolari onenak. Bai, patxi, bai, hemen zeok eskola, hemen txedauzka zuen munduko bertsolari onenak, zuek asoik eiten ezpaia zuere. Ai, abaliniko Josemien txiki, ik emandek pakea, ik. Barkau, ama, barkau, atxe. Agurtuko zaituzet, baino aurren aurrena beste egiteko bat dauket.
Olaxe kantatu nahi nuke nik beti, natural natural batek ezkau be poto egiten dudan, oina luzeegi gelditu zaidan, edo gaiari zuku guztiak endu diodan. Txoriak bezala kantatu nahi nuke nik beti balkoitik, goizean goiztar jeiki, eta beti alai eta pozik. Bertsolari honenak lazkaumen dintzeudek, patxi! Maria Purísima, zer dugu? Baita, zuri ere, hermana. Jakindet, komentu barruan pareta batzuk txukundu beharrean dauzkezuela eta hemen txenatorni, lan pixka bat egingo ote deuneo, asmo horretan. Igeltxeroa zara? Igeltxeroa naiz, bai. Eta ona gainera. Aurrera, pasa, pasa. Badakizu, gu klausurakoa garata, ezin dugu gizonezkorik ikusi. Eta zu? Zu ez altzara ba klausurakoa? Bai, bai, ala naiz, baina superiora naiz. Eta nik libre daukat behar denean gizonezkoak ikustea. Oso moja betxiak zeatezuek horratio. Afrikakok ez? Ez die, holakok? Ez, Ez, han mojak kalean ibiltzeie, lasai, lasai, bate beldurripe. Eta oasietan bainatzen die. Beraz, zu misionista ibili zara Afrikan? Misionista ni? Bai zea, pasionista? Hau bezalako gela txiki baten sartuta eukitzen induten ni Afrikan. Jainkoaren borondatea izango zen, gu ere horregatixe gaude hemen. Bai, Jelonimo eta biok elkarrekin egoten ginen, antxe. Gu bakarka egoten gara, konpainiari gabe. Eta, ez altzeatea espertzen, bakarrik egon da. Ez, gu kotoitza dugu lagun. Gu berriz, elkarri txiste kontari, haitzen ginen. Txiste kontari, aspaldian ez du txiste honik entzun, ez da bakar bat ere. Nahi aldezu, derrepente bat kontatzea. Txiste hona bada, bai. Tira. Moja gazte bat zotina jota nahiko gaizki omentzebilen gainetik ezin kenduik, behinola joaten da meikungan eta hor sartzen da gajoa konsultan zotinka. Hip, eta hip. Hartzen zaio meikua arretaz behira eta zu aurdun zaude? Zato ziru egun barru eta azterketa sakonagoa egingo dizut. Barkatu, baina orain ez dut denborarik. Moja gazteura pozak txoratzen itzuli zen komentura. Medikuak eman zion berriari esker, derrepente joan baitzitzaion zotine. Hiru egunen barruan, hemen daukagu berriz ere mojatxoa medikuarenean. Ta, zer daukazu? Mediku jauna, duela hiru egun aurdu nengoela esan zen idan, eta gaur etortzeko berriz. Eta medikuak orduan zera esaten dio. Ez mojatxoa, ez. Zotina susto eder bat hartuta kentzen da. Zeure onera etortzeko susto on bat ematea pentsatu nuen, eta aurdun zeun dela esan izun. Baina lasai, zuet zaudea aurdun. Eta mojak orduan, aiene, ederra egindut, gaur goizean suizidatu da gure kapelaua, aurdun nengoela esan dio danean. Ura, moja gaztea izango zen, baina bai ergela. Tia, egia esan, kapelaua ergelagoa zen? Txiste lizuna izan da, baina lasai mojok ere ipuin berdeak asmatzen ditugu. Entzuna neukan, bai? Ezagutzen alduzu altxasura bidean zijoan kamioilariaren txistea, oso ona da. Ez? Behin, kamioilari bat baumendoa altxasu alde hortan gora. Eta haranon ikusten duen moja bat bide bazterrean autostop egiten, poltsa txiki bat eskuan zuela.
gelditu eta moja kamioira igotzen da. Agurain inguruan kamioilariak bere intentzioa kumplitu nahi eta horrasi zaio leunkerian. Badakizu hitz goxoak, zurikeriak, begiradalizunak eta antzekoak, baina mojak gogor egiten zion. Nien naiz oietakoa, ni komentu batean nagota, nola egingo dut ba hori? Baina kamioilariak oso leun egiten zuen hitz, eta noiz baitere mojak amore eman du. Hori egin nahi baduzu aurretik 5.000 pesta eman beharko didazu. Obretan ari gara komentuan eta dirua behar dugu. Mojak txiroa gara eta eskean ibili beharra daukagu. Kamioilariak bazekien garestia zela favorea, baina okazioagatik konforme. Kamioilariak mojarekin egitea bitxikeriatzat hartu zuen eta ordaintzeko prest zegoen. Bide bazter batean gelditu eta funtzioa egin zuten ulertzen. Ulertuko ez ez, ba? Funtzioa egin zuten? Tira, ba! Jarraitu dute bidean aurrera Gasteizaldera eta moja esplikaziotan hasi zitzaion. Diru premiak zertara jarri dezakeen pertsona. Bestela inoiz egingo etzukeena, komentuko obrak pagatzearen noraino iritsi zitekeen eta antzekoak esan zizkion. Kamioilariak kortuan. Bizitza korrelako xeak ditu. Ni neure ezen naiz kamioilaria, bai zera, abokatua naiz, baina lanik gabe aurkitu eta kamioiarekin hasi nintzen lanean. Orduan mojak lotxari gabe onela erantzun omen zion. Arrazoi duzu, bizimodua oso gaizki jarria dago. Begira bestela, nien hauzu neurez moja, ni ofiziokoa naiz. Geure ofizioa oso gogorra da, gizonen gutiziak betetzeko edo zer egin beharra dago. Klienteak nire ganatzeko, moja itxura hartu behar izaten du. Itxura normalarekin 2.000 pesta kobran ezakeena, 5 kobratzen ditut moja jantzita. Para, bestea! Gaur egun ez dago fidatzerik moja gazteekin. Ez hori sei geltxero. Lantxukuna egin duzuta ordaindu beharko dizut. Bai, baina bidean estopean aizen monja gazte ura bezala ateago zea gaur zure. Bestela 2.000 kobratu behar nizuna, 1.000 pezdan utziko izut, arropa hau daramazulako. Eskertzekoa da gazte, dakizunezku pobrea gara eta 1.000 pezta ere garesti gertatzen da guretzat. Aioa, moja gazte bat, hau lazkauko komentukoa izangoe, inundige. Etxarrira noa? Ara, eskerrak, ni ere bai. Komentuan obretan ari gara eta etxarriko zurgina kontratatu behar dut. Egingo didazu mesede eramatea. Bai, noski. Obretan aizeate komentuan? Bai, alaxe ari gara. Hori oso kontu zaharra da. Nola? Bai, hori oso kontu zaharra dela. Ni enazu engainatuko. Aizu, nik etzaitut engainatu nahi. Obretan ari gara eta larri gabiltza diruz. Bai, bai, earki kontuatu naiz. Superiorak bidali zaitu niri emandako 1.000 pezak entzera, bide baztarrean geldituta funtzioa eginda. Kontuz diozunarekin, errespetu bat, aizu. Mojak hitz egiten dit, ondo ta dotore, egin behar dio dala hainbeste favore. Oraindik gazte zaude, oraindik alore, nahi badezu eingo dizut horita gehiore. Jainkoari nago gorputzari maz entregatuta. Bai, mojatxo, jainkoa izango zu senartzat, baino gauean ostatura joanagatikan, arkez dizuzuri gauza undirik ingo. Aizu, kontuz, txikito. Obezen uken irekin beste modu batean hitz egitea. Nahi banu bizi jo hietan bizi. Ibilin intekeen gona luzi hauek jantzi gabe. Gonak ez dituzu nahi, nola nahitan utzi. Nonbait ez darukazu, errespetu gutxi.
gauza bat esango dizut, nahi badezu sinetxi, oerakoan erantzi, ta egunez jantzi. Enago txorakeriak entzuteko, formalidadean joan behar ezpaduzu, gelditu hementxe segituan eta kitxo. Azkar gelditutzeko, egiten dit galde, zerbait aitatu eta kezkatan altzaude. Debalde eraman nahi nun sentimorik gabe, ez errez padezu eman nahi hemen digan alde. Jesus! Luzaroen naiz jardungo, zurekin disputan, badakizu huze hasmo, neurekin ditudan. Baldakizu zetan kera, ematen dizudan, erre beharko dezula, infernuko xutan. Aizu, autoa nagusiaren adet eta eguardirako bueltatu behar nioke eta funtzioan esten bagea, denbora galduko deuta, igual aulkia ondatuko diouta, haserretu ere ingoa eta enukelanik gabe gelditu nahi eta... Ta? Ta, hobe deula, txintxo-txintxo, funtzioa inbe etxarriraino segi. Arrazoi zuen superiorek, bai? Gaur ez dago moja gaztekin fidatzei. Barruan tristura gorde, aurpegia irri fartzu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goiben zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.